Eramango aldugu gure potxoloa baserrira! Animalian bila daukagu! Eta kamioia? Badago traktorea? Orduan ez dugu jostailurik eramango! Ez ba, porrot! Amona Josepinaren baserrian ez gara inoiz aztertzen! Eta mugi esperantzia! Josefina! Gogoa! Motxilak hartuko ditugu! Oraintxe bertan pirik! Yupi, yupi, yupi! Yupi, yupi, yupi! Bai, bai, bai! Agur, kutxi-kutxi, Mariluchi! Mandoka, mandoka, mujura bota pilota, pilota mujutik, egin salto gainetik. Mandoka, mandoka, mujura bota pilota, pilota mujutik. Baina, berriz hemen, aur zaratatxo hauek, beti molestatzen. Arranokola, zer, ez dago beste tokirik hemen, ala, beti hemen, nire loreak, Mandoka, mandoka, arrailuan, lasai, geho ikusiko zuen, saltuta egimoan. Ara, ederra egin dugu. Orain bai, orain ikasiko duzue, beste baloi bat niretzako. Jo, eta orain zer egingo dugu? Ez dakit. Amona Josefina! Jolasten dugunean! Ekatzen dit papilla! Amona Josefina! Hau papirik! Ara, pirriz eta porrot datoz! Ara, begira, begira! Pirri! Aizu, porrot! Kutxi-kutxi, Mariluchi! Falta zitzaidana, bi paiasoriek hemen. Zertan ari zarete? Serapio kaskagorrak beti bezala baleiak kendu digu. Eta ez dakigu zer egin. Bago, Amona Josefinaren baserrira guaz, eta kanpin denda jarriko ditugu! Gurekin etorri nahi duzue? Opa! Ba, zoazte etxera, galdetu eta etorri berriro motxilekin. Mugi, mugi! Orain bai jolastuko dugula lasai! Ari goazen kantari! Opale! Hori da zuek uste duzuena. Sardina bat, bi sardina, elkartu ziren, izkin batean, atxi-txi-txi-txi-txi guagua, atxi-txi-txi-txi-txi guagua, agua-gua-gua-gua-gua, txi-txi, agua-gua-gua-gua-gua, txi-txi. Jarrai dezala, izaga, sardina bat, bi sardina, elkartu ziren, izkin batean, atxi-txi-txi-txi-txi guagua, atxi-txi-txi-txi-txi guagua, agua-gua-gua-gua-gua, txi-txi, agua-gua-gua-gua-gua, txi-txi. Jarrai dezala, Orain begira, Orain begira! Jasunek! Baina, Josune! Bai, Josune bereziartu, eskalatzailea, hortxe dago! Izkin batean, atxi-txi-txi-txi-txi guagua. Egia da! Hau paiasora! Zue bai sardina zue. Gero arte! Garazi.
Amona mantangorri, zeruan ze berri, zeruan berri onak, orain eta beti. Amona! Josefina! Maitia, ene hau poza zenbat lagun ekarri dizuen. Amona lagunduko aldizugu arropa zintzilikatzen. Ai, Maitia, bai eskerrik asko. Gaur lan asko daukat egiteko, bai. Guazen, Amona, guazen korrika! Bai, ia, segi. Galtzerdia. Otsongi! Gona. Otsongi! Txanoa. Otsongi beñat! Eta bukatzeko galtzak! Baina hemen ez dago zer. Otsongi! Ai, askatu, askatu! Ai, zipurdiko mine, ai, zipurdiko mine, Hazeaz tokillo zaren porro. Txantxa izan da, lantxa plantxa! Txantxa, nola? Porrot. Hori ez da egiten porrotxun begaixua. Ai! Lasai mutiko, sokalekin zabu bat egin dugu eta ze izango zera lehena dilinka. Dilin, dilinka balantzaka, dilindalan ziburuan. Dilin, dilinka balantzaka, dilindalan ziburuan. Hankak aurrera zoa zerura, hankak atzera eta popa gora. Hankak aurrera zoa zerura, hankak atzera eta popa gora. Dilin, dilinka balantzaka, dilindalan ziburuan. Dilin, dilinka balantzaka, dilindalan ziburuan. Hankak aurrera zoa zerura, hankak atzera eta popa gora. Hankak aurrera zoa zerura, hankak atzera eta popa gora. Dilin, dilinka balantzaka, dilindalan ziburuan. Dilin, dilinka balantzaka, dilindalan ziburuan. Emaidazu, zure mailua pirit! Orain, ni ari naiz eta pixka bat itxaron beharko duzu. Itxaron, baitzera! Harri honekin moldatuko naiz. Ai! Josefina! Ui! Ai! Katxiponeta! Josefina! Hori gertatzen zaizu harriko eskorrekin inoiz ibilia ez zarelako. Harriko eskorrekin? Bai, ikusi eta ikasi. Bai! Arikoskorratekin ordabil martin tin, jotzen ditu kas, bata bestearekin, jotzen ditu kas, arikoskorratekin ordabil martin tin.
txiki honekin ezin dut. Ara, ni eltxo zara legi. Zueituta zaude harrikoskorrekin, emi eltxo? Bai, zu bezalakoekin. Ai, baina eltxo! Utzi! Eskerrik asko zure laguntzagatik. Ez horretik. Salaketa bat jaso dugu, hemen legez kanpoko kanpaldi bat egiten ari dela adieraziz. Ea, nor da hemen arduraduna? Baina, nola liteke hori, alkate handeria? Egun pasa besterik ez dira etorri? Ui, baina zu ez altzea, Josefina, amona atsegin eta fina. Bai, noski baietz, Manoli, potxoli. Orduan hemen gaizki ulerturen bat dago, Aizu, Manoli, nik uste nuen alkateek bibotea zutela. Eta arrazoi duzu, txikitxo, nik ere atera behar izaten dut nirea behar denean. Aupa gure herriko alkatea! Gure herriko alkatea, alkate, alkate, alkatea, alkate celebrea, lebre, lebre, lebrea. Gure herriko alkatea, alkate, alkate, alkatea, alkate celebrea, lebre, lebre, lebrea. Paretzen bibotea, bote, bote, botea, fina luzez betea, bete, bete, betea. Gure herriko alkatea, kante, kante, kantea, alkate dotorea, tore, tore, torea. Gure herriko alkatea. Ai, txikitako jolasa gogorarazi didazue. Ipini bilerrotan. Bai! Biara igande izedaren eguna gela garbitzen du jantzi zuriakin. Laranja aurkitzen du zurituta jaten du osabela handia, osabela handia. Zeinaterako da plazaran, atera dedila gorka bere lagunarekin, dantzatu
txikia mandiazu, Niri, handia! Baita guri ere! Eta gainera, Asierrek 2 aldiz hartu du amona. Aizu, Porrotx, ni bakarra hartu dut. Ikusi zaitut eta ez esan gizuri. Bestea, Mikelek bere anaia bikiak hartu du! Ana, kopia eta fotokopia. Lasai, Porrotz! Denei galleta bana emango dizuet! Galleta bana berehala bukatuko zaigu. Zinuka eginez gehiago iraungo digu! Zinuka? Kopeta gainean galleta bat jarri, zinuka ora ekarri. Kopeta gainean galleta bat jarri, zinuka ora ekarri. Zuak atzean ez erabili, galleta jaten duena karkira bazi. Eskuak atzean ez erabili, galleta jaten duena karkira bazi. Zatozte maitia! Zer nahi duzu, Josefina? Begira, Baskaria prestatuko dizuet. Lagundu nahi aldi dazue? Zer egin behar dugu? Entsalada prestatzeko, baratzera jungo gea. Geon, zotz egingo dugu? Arriola, marriola, ratza, zorrotza, xista gaitza, aritxarra, tira-bira, zirrintzarran eta zast. Haupa, goazen baratzera! Baltzen bila, olategira, zot! Harataketan, iskutaketan, kiriketan, trikuri-mikuri lakirikon, zinko-binko larikon. Tokatzen zaionari orkokon, trikuri-mikuri lakirikon, zinko-binko larikon. Oiategira! Eta esnea edateko, beia jatziko ditugu! Guazen ikullura, guazen! Perritx, jaso ditugu tomateak. Bai, ongi! Eta ederrek dira gero. Bai, Eta orain, letxuak. hemen dago letxua! Hori ez da letxua, nire mototxa baizik. Eta gainera, goma kendu didazu. Baina ez azerretu, gomatan arituko gara! Bai zera, hori txikiegia da. Bai, baina nire lagun bati deituko diogu eta ikusiko duzue! Txan! Zata! Kaixo lagunok, hemen nauzue. Zertan lagun diezazueket? Ara! Txanbagoa! Gomatan jolastu nahi dugu, baina honekin ezinezkoa zaigu! Emaidazu, Pirritx, berehala konponduko dizuet, arazoa. Txikia denez, 1, 2 eta 3... Bai, Luzia! Bai, Baina Luziago behar dezute. bai noski! Adi, zer egingo dugu, beitu. Goma hartu, eta eskumuturrean sartu. Adi, Ongi. Hor dago goma? Bai. Beitu, hain denok, 1, 2 zenbatuko dugu eta ondoren Euskal Herriko hitz magikoak. Alegia, artxila, murtxila. 1, 2 eta 3, denok. Artxila, murtxila. Eta desagurtu da. Ara, baina goma behar dugu! Goma behar dezutela? Bai! Beitu, ez zate kontuatu, baina goma beti nire eskumuturrenean da. Baina goma luzea behar zenuten. Bai. Berriro, 1, 2 eta 3. Artxila, mortxila. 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 Jontxo, jontxo, jontxo eta rejontxo. Hau da, magia. Hau. Neko izango da? Bai. Noski! Eta Mil esker! ez horregatik! Korrikari joan zela, zakur beltza ikusi, gutxura erori eta ipurdi
Rape guztia uste diazu! Ez, txekorrari pixka bat utzi diogu. Txiki-txikia zinetenean, horrela hartzen zenuten esnea zuek ere. Ni jaio nintzen, txiki-txikia, ni jaio nintzen, egu berretan. Asko jaten nuen, asko jaten nuen esne eta taloa. Laster egin nintzen, handia, laster egin nintzen, ama bezala. Ama eta aita bezain handia. Ez dute koskik egingo, ez da? Hauek mokoka egiten dute. Eta gainera hauek txiki-txikia dira. Lortu dut arautza! Eta nik bigarrena! Begira ezazuen idea! Zelako arautza handia! Ba, oioa! Ikusi nahi aldo zuen! Dena korrika! Sari, azkarra, triporeka! Amona, bildu ditugu arautzak! Oso ondo, maitia! Baina ñanden egin baino lehen, prestatu egingo ditugu! Honek arrautza erosi, honek gatza bota, honek frijitu, honek pixkan dastatu, honek dena zurrupatu. Tori, hau zuentzat. Mili esker zure laguntzarengatik, Martin! Guazen denok batera, poz-pozik bazkaltzera, jandailan ez bakea, beti osasunean. Beti osasunean. Bazkaria, nahi dugu. Bazkaria, Baina! Azekalekumeak! Kanpaldira etorri eta mailan eserita bazkaldu bihar? Eta nola nahi duzu bazkaltzea ba, Ea, gorditzazue mai eta aulkiak, eta belar gainean eserita bazkalduko dugu. Eta aulkiak ekartzen hartu dugun lanarekin zer? Ui, hemen ditugunez, aulkien jolasa egingo bagenu? Bai, oso ondo pentsatuta pirriz! Noski, eta horrela, harrapatzen ez duenak, bere aulkia hartu eta eraman! Guztiok argietan ez eritzean, nor geldituko dago zutik kanpora. Guztiok argietan ez eritzean, nor geldituko dago zutik kanpora. La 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 Irabazidot! Ai, menkatzi porreta pidit! Hainbeste buelta eman ondoren zorabiatu naiz eta gainera ipurdiko hau! Baldi, arrautza frigitu ben, ondoan! Etxe, momentutxo bat. Gauzatxo bat egingo dugu. Kanta maitzen danean, geratzen zaretelekuan eseri eta kitxo. Eskutik alduta
nik ere dastatuko nuke arrautza, goxoa. Eta bazkaldu ondoren, lokuluska goxoa egingo dut. Ea, nor dator nerekin? Ondo da, zoazte basora jolastera. Ikusi makusi, zer ikusi, ikusten. Krau! Krokodriloa, hemen dago! Eta jaio berria gainera. Hori ez da kokodriloa, iguana baizik. Kroketak! Non ikusten duzu kroketa? Hemen lurrean! Eta pillo gainera! Horiek aztokakak dira, parratx, goratza! Ai, katxiponeta! Falta zitzaidana, arrautza dastatu ondoren. Kroketa postrerako. Kromoa da eta ez duzu asmatu. Horrek ez du balio, Patrikan sartuta ezinezkoa da ikustea. Orain, bertsolarien erara, Ikusi makusi, zer ikusi, ikusten. Ra, horrela zaila da. Ez da zaila, entzun bestela. Zerua urdina da berdea belara. Eta guk radun hitzak asma beharra. Ez da hain zaila naiz da zuek egin para. Neska mutiko hauek daukaten indarra. Hor dugu sagarra, Sagarraren arra, arraren bizkarra. bizkarreko marra. Ez da erresa baina errez xamarra. Ez da erresa baina errez xamarra. Eskerrik asko laguntzeagatik. Ez horregatik, azken batean bertsolaritza jolasa da. Eta Doni! Gero arte! Gerarte maiale! Jozen! Bai zubi polita ikusi duguna, Pirritx? Ba politagoa, porratxek eta biok egingo duguna. Zubiri! Zubiri, nagori, gorkate zera de. Frantziako erregean esene alaba gera de. Zuziontatik pasatzen dena, hemen geldituko dela. Zuk zer aukeratzen duzu? Porru patatak ala txokolatea? Txokolatea. Zubiri, nagori, gorkate zera de. Frantziako erregean esene alaba gera de. Zuziontatik pasatzen dena, hemen geldituko dela. Porru patatak ala txokolatea. Txokolatea. Zubiri, nagori, gorkate zera de. Frantziako erregean esene alaba gera de. Zuziontatik pasatzen dena, hemen geldituko dela. Aukeratu, porru patatak ala txokolatea. Txokolatea. Bat! Bi! Aizu, nik bakarrik ezin dut. Lasai, Pirritz, gu lagunduko dizugu. Sakana taldeko sokatilanean! Munduko txapelduna! Orain bai, orain prest naga. Bega, sakana!
Bega sakana. Ongi, oso ongi. Hola. Segi hortan, oso ongi. Ongi, hortan. Kontuz. Hola. Atzera, irabatzen dugu. Oraingoan bai, non dago porrotz? Ara, behar nuena, hain zuzen, horrela, ez eroriko. Kakasarra, birritxi. Beste makina bat! Iopi! Nondik eroriko ote ziren? Entzun! Txoriek ere gurekin jolastu nahi dute. Biriz, txakolin da! Bai, iopi! Txakolin, jakonekin. Txakolina, eman dio Maritzuri zer egin. Azumberdik pitxaberan, kortitan disaberean. Txakolin, jakonekin. Azumberdik pitxaberan, kortitan disaberean. Txakolin, jakonekin. Txakolinaren osoa. Txakolinaren osoa. Katzi porreta, zapata huekin zaila da txakoliken aritzea, Altxa hortik, altxa alperrontzia, eta gozen baserrira. Dagoeneko amona, zain izango dugu eta. Xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzeri ta zeroko izarreri. Mintzo zen aizeari, xoro baten zaukaten. Xorieri mintzo zen, xoro baten zaukaten. Ezakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakien, zeruko seinaletan, ta jenden bihotzetan. Xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzeri ta zeruko izarreri. Mintzo zen aizeari, xoro baten zaukaten. Xorieri mintzo zen, xoro baten zaukaten. Bai, ongi, Ramon! Izan untxa! Hartuko duzuen sustoarekin, kenduko zaizue bai, baserria joateko gogoa. Begira astoak, arrantzaka doaz, bata bestearen atzetik. Gu berdin egin dezakegu. Deno batera! Arrantzaka ez! Aurrekoak egiten duena, besteok errepikatuz! Ilalandoa! Aurretik doanak egiten duena. Aurretik doanak egiten duena. Zizkin eta oiuak eginen.
joan, polita izan alda? Ai, neri ederra gertatu zait. Astoa, ez da inun ageri. Sokaz lotu beharko dut. Izkutaketan jolastu nahiko zuen. Eta gu jolastuko bagenu? Ados, nik zenbatuko dut. Eskuta gaitezen! Ne, sasoian daude. Zairu, seiru, bederatzi, amare, meretzi, bat, hogei, hiru, tairu, seiru, bederatzi, amare, meretzi, bat, hogei. Biberrogei, hirurogei, laurogei, bostehun. Biberrogei, hirurogei, laurogei, bostehun. Neregatik! Irunerengatik! Neregatik, eta nire lagun guztiengatik. Parratxangatik! Eta nork eraman du traktorea? Baina zertan ari zara, izkutatzen ala kaka egiten. Ara, non datorren parrandazale hori, musika eta guzti. Tapia talentoriarekin etorri da! Bai, alperri dia sokak dantzazale alprojonekin. Ekarri soka saltorako. Tapia, aletu, zatozte gurekin jolastera. Joan algatuk. Aspaldin ez gatxik ibili. Asmako jo, guazen. Jolastu gaitezen denok, soka jokua, euskaldunoi. Dagokiguneran, euskara hutsean. Bat eta bi, hiru, lau eta bost, hamar gehiagorekin, beti dira hamabost. Jolastu gaitezen denok, soka jokua, euskaldunoi. Dagokiguneran, euskara hutsean. Bat eta bi, hiru, lau eta bost, hamar gehiagorekin, beti dira hamabost. Nahikoa da ia, Munduan zehar zabiltzatela lagun asko egingo duzu, ezta? Ikusi nahi alduzue Euskal Herria ezagutzera etorri nahizuena. Bai, bai! Magila! Atzo magila ikusi nuen, magila hasi zen dantzatzen, dantza mugi-bugi, eta ondo pasa. Atzo magila ikusi nuen, magila hasi zen dantzatzen, dantza mugi-bugi, eta ondo pasa.
Nire azken aukera da, eta ez dut utzik egingo. Nor zara zu? Eta zer egiten duzu gure baserrian? Serapio da, gure bizilagun kaskagorra. Inoiz ez diguzten jolasten. Zer diozue? Egia alda hori? Bai, txikian itzela, ez duen sekula jolasteko aukerarik izan. Ian eta lan egunero, eta geroztik. Aurre jolasten ikusteak, amorrazten nau. Ezin du jasan! Lasai, Serapio, oraindik aukeran zaude. Baizea, Jolasteko ez dago adinik. bai horixe. Gurekin jolastu nahi alduzu. Bai, usten aldi da zuen. Itxaron pizka bat. Baina nola zoaz, Melontxo! Vampiroa naiz eta korona, paraba goizean ikasten dut. Amabiak jotzen dituztenean, txotxolo baten bihurtzen naiz. Paraba paraba Alapatu zaituz, Piditz! Orain zu izango zara, vampiro txikia! Beno. Ara, entzun! Ara, kiruzten un baloi eta pilota guztiak dakartza. Serapio! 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 Ara, gure txikitako pilotaren mentzeok eta. Serapio, Serapio... Zarrak eskuratzeko abenturan? Ez ahaztu jolastea? Jolastu harriekin ere, baino kontuz, harriek ez dute begirik. Euskararen magia, hitzez hitz aurki ezazu, jolasaren bidez. Utikan biboteak. Atsegin dut zuen saltza. Ia maialen, esan ra. Esan berriz? Ra esan edo ra esan berdintzu dio. Kontua euskaraz egitea. Tira, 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 soka, tira. Eta taldean, asko sobe. Hoi, panderoa! Ai, pandero, yes! Horrela, ondo zaindu eskuak. Eta ez ahaztu nik erakutsitakoa. Bai, amona, bai. Irabaztea ongi domino, garrantzitsuna ongi pasatzea da. Hori da!